pues, eh, elikadurakin eh, arazoa edo alterazioa dutenak die ez. Eh, elikaduren barne badire arazo desberdinak ez, e, eh, igual da anorexia, baina hor du gore bai bulimia, bigorexia, pika deitzen dena, baina gaur bereziki anorexia eta zitzen behar dugu. arrazoiak izaten aldi e, milaka. Betxonen arabera, pues, arrazoi desberdina izango dia, ez? Baina handa e, atzean dagona alde batetik da autoestima edo aitz bajoa, inseguria dea izugarria eta perfezioa ez? Azkenin nik uste dut hor e, dagoela atzetik. Nezta ikusi bere gorputza, ez? E, pues, ez dut ikusten, ez? Eta behar dute bere gorputza perfektu, eta horrentzat perfektu izatea da, Fin-finak edo flaka-flakak egotia, ez? zorion ez ez ikusten da, ez fizikoki pertsona daukanean ikusten zaio e, pues hori flaka dagoela. Eta baita e, baitera ikusten da janarikin jarrera, ez? E, janarikin duten jarrera haitz pekuliaria da berexia da, ez? Ikust, e, bauzu, ikusten baduzu bau, baute die espertaz en kaloria. Zorduan e, ez dute jaten denetatik, dultziak, e, grasa dutena, jaten dute lau lau gauza ez. Orduan banatzen duen janean, egon plateran ikusten zu nola joaten dira gauza kantzen, eta jaten dut azken aiz gutxi eta nabaitzen da. E, Naiz eta jan gutxi ez, du, ez nahi gozerik ez dutela pasatzen, alderantziz, pasatuten kriston gozia, eta batzotan gustatzen zaie pila bat janarita zitzeitea, nez da eurek ez ez? Orduan nabaitzen da, harremana e, berexia da janarikin. Pes, pensatzen du bai ez, oza, nik ustut lana e, gurasoen gain eta eskolan gain dagona, ez? E, Inbar duguna da, e, pertsonak pues, bere autoestima igotzia, pertsonak e, ez dakit, e, kritikoak izatea eta orduan bere burua maitatzen ik, e, erakutsi bar diegu. Eta hori erakusten badiu, e, pensatzen dut hori prebentzio nena hori izan, izango dela, ez? Pues, bich, ben gauza bera, nintzuke, autoestima, e, pues, e, seguridadia, bere burun gain konfiantzi izatia, eta hori da gutxi, bueno, gutxi ez, hori ba, egin beharrako ez. Pertsona bat bere buruan gain badu, baldin badu seguridadia, pues, e, zailo gada ez, e, bere, bere nortasuna, bere fizikoan jartzea. Arazoen arabera, osea, Baldin bada, claro, eh anorexia, claro, momento zain ez anorexiataz, baina bueno, zut, e, adibidez, e, gaitza hasi berria edo ez anorexia arazoak, hasi berria baldin badio, pues ondorioak ap, e, laister hartzen baditugu, pues ondorio txikiago dira, ez? Azkenin pixkanaka, pues bideratzia, berriz ere, pues bere burua e, maitatzia eta hori dena eta lortzen alda, baina baldin badie urtepila bateko evoluzio bat, eh ondorio izugarriak nire lanen ikusten ditut pues, e, evoluzioak neska batzuk orain berrogeita urte ingurun daudenak eta gaitza honekin ogeita urte gutxienez ez eramaten dutenak eta klaro, ez eraman ez hor ondorio edi bere bizitza ondatu be, eurek eraten dutena ez e, bizitza be, pues, bota dutela azkenin bere, bere borroka ez, janaren gain pues, e, indu txikitu bertze bere bizitza geltzen da bebizitza bakarrin dela janaren kontua. Eta galdu dute lagunak, ez dute lanik izan, eta hor daude bere borrokan egunero e, bizirik irautzeko. Pues adibez, e, harinak edo hasieran pues da e, hori ez, e, izaten bere gorputza gulotasuna, e, anemi izatia, pues pixka bat, e, niretzat e, nabarmena hasierako e, sintomak izango litzateke ez. Gero pentsatzen dute larriagoak izaten dira ja e, pisuaz jagatzen dutenean eta ez bakarrik fisikoki, fisikoki ondatzen den baina baita isladatzen dira, ez? Orduan hori die larriagoak eta orduan ja e, medikoak dio, rez? Batzutan e, kontukin lemiziko momentutan liautetan ez da nabaitzen. Gero ja fisikoki nabarmena denean, pues ja oal familia, edo eskolan edo lagunak, ez? E, nabaitzen dute eta ja medikuran bideratzen dute. Baina bueno, batzutan hasieran detegatze zaila izaten da. Eh, larria dagoenean pues ja izaten diea fizikoki igual nabarmena. Ez nabitzen dela gehiago. A ber, e, larriak da pues azken da bizitza hiltsen e, gatzen alduzula, ez? Eta gerran inkusutena pues atenen zuen bezala, ez? Evoluzio txarra eta luze dutenak pues bere bizitza ja erdila baino gehi ospitaletan pasatzen dutela. E, eh, azkenin pues, e, tubuak e, pues, e, likagatzeko osea, eta batzutan e, zoritzarrez hiltzera izten dira, bere bizitza bukatzera, hori da larriena. Hombre, azteko nik uste dut e, hasierako tratamentu izan bar da psikologikoa. Osea, hasieran ez da sintoma fisiko izan, hartzen badugu apunto le mitziko da pertsonarekin lantzea, ez? Lantzea bere autoestima, segurtasuna eta hori dena, ez? Gero, eh, deagilla, eh hori nahiko ez baldin bada, pues beharko da, ez? Eh, alde hori e, eh, medikun aldia hori, ez? De pixka bat nutrizionista batekin lantzea edo edo pixkat hori eta baita ere nik gustatu dut eh, elkarteak edo edo autoayuda taldeak ez dakin euskeraz, e, eh, haitz importantea didela. De Azkenin, zu, zu duzun arazoa, bertsekin itzeitea, hori asko laguntzen du. Orduan ikustu tatamentuan e, eh, interesgarri importantea dela hori ere. Eta, klaro, ja eh, larrian kontuan, pos, orduan ja bihar da pos, ingresuak, ospitalean ingresuak izango zen ja, pos, ja eh, larria denean. Pues, e, netzat, denbora guztien epatzen dina ez? E, azkenin ikusten duguna dela sintoma, ez gaitza. ikusten dugu sintoma, pisoa galtzea, janarin kontua, baina atzetik zer dagoen, ez? Orduan azkenin e, psikologikoki da gaitza. Ez da inbertzen fizikoan, ez da sintoma nabarmena izan fizikona. Baina hori da. Bueno, netzat, e, zabatu beharko iritziak adibidez, lehen hasieran beti eraten zen perfila, eh, zela bakarrik neskatzak, neskatzak gaztetxeak. Eta nik uste dut, e, bueno, gaur egun ez da horrela. Degila, e, gehiago emakumeetan gertatzen dela, baina ez bakarrik gaztetxotan. Ikusten dut berrogeita, eta inguruko handrik e, ere olako gaitzakin. Zorionez, pues, duen lako hain sintoma nabarmena fizikoki, pues, erraixa da, baina batzutan, hasieran, e, ez gara guartzen. Ez gara guartzen, zaitik, bueno, e, azkenin batzutan eh, emakumean gain, ez, jarri da inbertze presio fizikoki eta beti gabiltza, galdu behar ditut, pikilo pare bat, ez dakiz ez, eta da, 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 orduan, hasieran eh, normala, ez, pues igual, nahi izatea galtzia, eta gainera igual, ez dakit, arintzen besatzen eh, ama batzun gain, ez, e, alabarraten nahi du galdu pikule, batzutan, eh, laguntzen dugu, ez, pues, bale, nahi bat galdu, pues igual ongi da, eta hori da, ez, hasi igual, Ez dela ongi ikusten, baina, klaro, ja hartzen zarenean, ja igual baditu ba, poskilo, zortzikilo galduak, eta ja bertze sintomak ikusten dira ez. Zoritzarrez, eriotza. Eriotza, zertik, azkenin komplikazio fiziko pila bat izaten aldie, eriotzara eramaten dutenak. Azkenean, e, evoluzio txarra dutenean, ez dute ez zertxore ja nahi, eta, klaro, behartzen zaio ospitalin jatera, baina nalare, batzutan ja berandu da, berandu eta hiltzen dira. E, a ber, azkenin denbora guztien gaude hori ez, landu barra e, gure, gure honetan, pues gure gure balidadea ez dela gure fisiko baizik dela gu bali duguna ez, eta hortarako badugula bertze goza batzuk ea hitz ez importantego gure burua, gure gure autoestima, gure gauzak eta hori da indartu behar duguna ez. Fisikoa ez dela garrantzitsuena, baizik pertsona. Bale, e, orain arte nabarmen izan du da beti gaztetxoak, baina erran dizuen bezala, pues ez da gaztetxoak badago ere adineko jendia eta baita ere mutilak. erran dut denbora guztian e, e neskata zeo andretaz hitz e egin dut, baina handa egilare gaur egun ikusten delare mutilak. segun noiz hartzen duzu. Claro, eh hasieran hartuta eraten dizut, osea eh hasieran hartuta pues egiten alda azkenin tratamendu bat pues hori da pizkat e psikologokin taola eta bere bizitza preskuratu berres, arazo hundiri gabe, ez? Baina evoluzio eta urteko evoluzioa baldin badu, pues evoluzio txarra du. Eraten dizunez, pues gertatzen da hortan geratzen dila, ez? Eta ez da bakarrik gaitza izatea, baina bere bizitza guztia galtzen dutela, ez dutela lanik, ez dutela bere aisialdia galtzen dute, lagunak, bizitza galtzen dutela, ez? Osa, irten bidea izango zen e, prebentzioa, eta prebentzio non, azkenin e, informazioa ematen bada, gurasoi informazioa ematen bada, e, bueno, adituen bidez ez, edo ikastelatan ik, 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 ik eta leku eskoletan ematen bada informazio eta pixka detetatzeko, pues hori izaten alda interbentzio honenik ez, hori da antzintik prebentzioa egitea. Bueno, azkenin eh, gaurko gizartean, eh aurko nuke zen e, eh, importante ez dela gure gorputza baiz gure burua lantzea dela, ez? Gure burua lantzea, gure bizitza betetzea eta eta hori da indartu bar duguna eta landu bar duguna. <totipasik> Ni azkenin e, eh, lan egiten dut evoluzio luzea dutenen pertsonekin, ez? Pues igual 30 urtean horiekin bizitzen ari dienak eta bere pertsepzioa da bere bizitza galdu dutela. E, daudela depresio depresiun. galdu dute e, lagunak, aislatu dira. Orduan e, da e, bizitza ilusua galdu dute. Nezat hori da tristena edo makurrena, ez? Orduan da ez dute deus espero bizitzaz, eta ilusia galdu dute, orduan batzutan eriotza nahi izaten dute, orduan ez da aitz gogorra, ez? E, lantzea zeatik ez dute esperantzarik, eta esperantzaik ez bada, ez da bizitza. Bale, pues igual izango zen desberdina, igual asiera batean, ez? E, asi berria denean gaitza, pues igual ez du hain bertza izaten, ez? Eta pertsona batek eramaten aldu bere bizitza, e, bere ikasketakin jarraitzen aldu, edo bere lanerekin, bere isi Baina gero urte gehiago edo gaitza gehiago duten, edo evoluzio txarra dutena, pues, egia erran e, izugarria izaten da, ez ondorioak. Adibidez, ni orain daukat bi pertsona, pues, berrogi tamar urtekoak, eta galdu dute bere bizitza. Osorik, bueno, ez bakar bere ez dute lanik, ez dute lan egin, ez dute familia osatu edo, edo lan, e, ez dute deus izan, eta, eta indie baztertu. Osa, gelditu itxi, itxin, ez er, egin gabe. Eta hori da erraten dizutena, ez? Pues batzutan e, txarrena da bere bizitzako ilusua galtzen dutela ez dute bizi eta erraten dizut zertarako bizi nahi dut. Ez dut bertzik egin dutenak egin, ez dut lanik egin, ez dut familia izan, ez dut e, ilusiorik, ez dut afiziorik eta eta hori da txarrena. Eh? Batzutan ezin dugula ezta esperantzia transmititu zen nahi dutena da hil batzuk lortzen dute eta bertzik egoten dio hor borroka horretan, baina txarrena da hori da, ez? E, bizitzeko ilusia galtzen dutena. Eta berin guruare, bere guruare, pues bere familiak ere pues daude ahitza hitz, pues gaizki. Azkenin ez din dute transmititu, ez din dute bizitza egin, ez da urek ez da euren familia, eta orduan da hori da netzat makurrena, ez? Ezin, ezin esperantza transmititu eta ezin bizitzara ilusua transmititu. Bale, mezu baikorra er, e, zabaldu nahi nuke ez. Gehien bat, hasieratik hartuta, pues, e, pues, bizitza egiten aldela, ateatzen dela, eta pues, importantena dela hori da, ez, lantzea prebentzioa, eta hasiera asier, lehen baino lehen ikustea eta, eta lantzea. Horrela, ja, bizitza edo bezala egiten aldela.